아찰레온의 고생하셨습니다. 렌네 파토 모두와네 오늘 완치 됐다네. 요수레네 아시카타슈나레네 베르디 산도고 우리가 소인디 계속불라 아우토아 사우센 또 아스텝스 코피라리 케 이산 바뇨 아르기타 가르비 이디스이다 사이데 파토 보다스코 인포르마시온 아이코리케 로마라 lehenengo eta behin esan nahi genuen lehen aipatzen genuena Josuren askatasuna da mai gainean duguna eta aurreko zuen bezala lehen esan dugu esan inolako inolako aurrikuspenik bete da Josuren askatasunaren ondorioz bete da euskal jendartearen lehenengoak nahi eta eskatzen ari zen egoera beraz zentzu hortan albiste garratxutua da zentuzka. Aldiz, esaten genuen, berandu egi datorren aldiztea da, gehiagi luzatu den aldiztea da, eta inondik inora zen daiteke esan, herriaren aburuz gutxinik hemen ez dago inolako garaipenik. Hemen guztio gara galtzaile, hemen Josu askatu badute ere, Josuren bizitza bukatzen ari da, bere familia izugarri sufritzen ari da, presoen eskubideen alde behar dugun guztiok ere galtzaile gara egoera honetan, eta gure ustez ere giza eskubideak beraiek ere dira galtzaile direna, eta inkluso ere gobernu espainola galtzaile da. Galtzaile da Europaren aurrean, munduaren aurrean, eskubideen lurritzaile besterik eskubide hori izan duelako, bere gartzela politika hori besterik agintzen ez duelako, beraz, inork ezin du Josuren askatasunaren ondorioz, inolako garaipenik egon dela esan edo aldarrikatu. Bestetik esaten genuen hori horrela izan da, hau Josurekin gertatu dena ezin da inoiz berriro errepikatu. Etengabe esan dugu, hemen benetako eztabaida ez da hiru hilabete, lau hilabete edo bere gaixotasuna norainoakoa den. Hemen benetako eztabaida gobernu espainolak zein frantsesak aplikatzen dute kasuan, gobernu espainolak aplikatzen duen lartzela politika da. Egun salbuespen neurri hauek mantentzea egoera hauetara ekartzen gaitu eta hau ezin da inoiz gehiago errepikatu. Euskal jendartaren gehiengoa guztion aktibazioa ezinbestekoa da honetarago. Ezin dugu permititu alako egora baten aurrean berriro egotea. Etengabe esan dugu, 13 euskal preso politiko gaixotasun larriekin gelditzen zaizkigu preso, eta ezinbestez, ahalik eta indar gehienekin esan behar dugu, egoera hau berriro eman ez dadin bere alako askatasuna behar dutela hortan ere. Oraintxe bertan eta bukatzeko, atzekaldean daukat pankarta, bildu ingo dugu, Josu askatu dute, eta beraz, 14 presoak aske ez, 13 dira orain askatu behar direnak, baino lan eta urratxo horiek ezinbestekoak dira ere, ahalik eta azkarren